Gernik alumoko udalak haien dezalazarreko eta barrutiko aurrezkoletan urrengo ikasturterako online izena emateko epea zabaldu du. Online ekainaren sortzir arte eman alko da izena eta modu presentzialean ekainaren batetik sortzira bitartean. Interesa daukatenak ikastetxetara joan daitezke zuzenean edo ondorengo telefono zenbakietara deitu dezakete. Bederatzilau 6 bi bost 0 bat 0 bost haien dezalazarreko aurrezkolarako Eta bederatzi lau zei bost, zazpi iru zei iru barrutiako aurre eskolarako.